Emakumeen arteko desira izendatzeko erabiltzen dira lesbianismoa eta safismoa hitzak. Badakizu nondik datozen bi hitz horiek? Safo poeta greziarra dago jatorrian. Safo Lesbos Irlan sortu zen Kristo aurretik 600. urte inguruan. Ez dut uste zerua eskuekin ukitu dezakedanik. Ez dut uste guk ere Safo eskuekin ikutu ahal izango dugunik. Inoiz ez dugulako ezagutuko Saforen poesia osoa. Alejandriako liburutegia errezenean bere lanaia osorik galdu zelako. Badakigu Saforenak 9 liburu zirela. Kalkulatzen da 10.000 poema inguru izan zitezkela. Eta 10.000 horietatik asko galdu dugu bidean izan asko. Liburu honetan dago iritsi zaigun Saforen poesia guztia bilduta. Bertan daude 11 poema ia osorik, 200 testu zati, hitz solte batzuk eta Afroditari eskainitako ereserki edo himno bat. Saforen testuek ia 3.000 urte dituzte eta hala ere gaurkotasun handia gordetzen dute. Bere hitzak ez dira kadukatu jogur greziarrak iraungi daitezkeen bezala eta entzun, gauza asko esatera baitator Safo sinpletasun indartsu batekin. Batzuek diotenez, aldizko tropa bat da lurrilunean dagoen gauzarik ederrena. Beste batzuentzat berriz, infanteriazkoa. Eta besteen arabera, itsasontziena. Niretzat ordea, norberak maite duena da. Historiako poema bakezalerik hunkigarrienaren hasiera baino ez da hori. Zintzo hitz egiten du Safok, zintzo eta argi. Safok munduan egoteko modu bat erakusten du, modu pausatu eta patxadatu bat, poesiak eskatzen duen moduan. Ez da egokia musen zerbitzarien etxean atxekabe doinuak egotea. Ez baitzaigu hori inolaz ere komeni. Ezaguna da oso bere etxeari musen zerbitzarien etxea deitzen dion testu zati hori. Emakume talde bat Saforen inguruan elkartzen zen, hori badakigu, baina elkarren gandik ikasi nahi zutelako elkartzen antzirenan. Edo Safo irakaslea zen eta gainerako emakumeak bere ikasleak? Kofradia erligioso baten antzeko zerbait ote zen hangoa. Edo erotiko hitzak grezieraz duen zentzu eder eta zabalaren bueltan biltzen ziren, zerk lotzen zituen, zer batzen? Saforen testuak irakurrita argi dago emakumeen arteko harremana erotikoa ere bazela. Etxe hori etzegoela antolatua instituzio zurrun baten erara. Safo bertan bizi zen eta zenbait emakumeek egonaldiak egiten zituzten bertan eta emakume haiek Saforen maitasun erraiak astintzen zituzten. Badator Eros zerutik, purpura koloreko kapaz estalia. Zer dakigu Mitileneko Saforen bizitzaren inguruan? Badirudi Saforen familia aristokratikoak gorabera ekonomikoak izan zituela. Badakigu Siziliara exiliatu behar izan zuela arrazoi politikoak medio. Badakigu ezkondu eta alaba bat izan zuela. Eta badakigu poeta lirikoa zela. Alegia, lira jotzen zuela letrak idatzi eta errezitatzearekin batera. Letrei musika jartzen zien eta jendaurreko emanaldietan hartzen zuen parte. Jaialdietan, errituetan, banketeetan, ospakizu. Safok asmatu zuen mixolidio harmonia edo tonua. Eta asmatu zuen plektroa, lira jotzeko instrumentu bat. Baita ere, liraren antzeko beste instrumentu bat, pektisa izenekoa. Wikipedia etzun berak asmatu, baino ez zitzaion asko falta. Eta nola kontatu du historiak horrelako sortzaile handi bat? Zer esan izan da berari buruz itziar? Ba begira, Tazianok, 2. mendeko idazle kristau batek Safori buruz esan zuen, ninfomana zela, prostituta zela eta haragikeriari kantatzen ziola. Erromatarren garaian Ovidiok kontatu eta kantatu zuen Safok maiteminez bere buruaz beste egin zuela. Ovidiok Safo horrela betikotu zuen, bere buruaz beste egiten amaitu zuen maitale heterosexual frustratu bat. Ovidiok sortutako kontakizunak edo elezaharrak mende askotan eskutatu zuen Saforen talentu neurgaitza. Saforen inguruan ere sortu zen beste uste gaizto bat, itxusia zela eta deformatu xamarra, hauts koloreko azala zuela eta txikia zela. Penagarria. Penagarria da ikustea Saforen irudia eta izaera nola desitxuratu dituzten. Zergatik nahi izan zuten azpimarratu Saforen ustezko itxusitasun hori? Zergatik fikzionatu zuten Safo bere buruaz beste egiten? Ba, aparteko emakumezko poeta izateak mesfidantza sortzen zuen. Igual itxusia zen, igual ederra zen, baino ze inporta du horrek. Nola onartuko zuten, zoriontsu izatea, emakumez inguratutako emakume poeta bat. Eredu okerra zen ondorengo emakumeentzat,
arriskutsua zen Safo. Safo irudikatu beharra zegoen itxusia, zoritxarrekoa emakume apaiza, monja edo prostituta. Inork bere bide bera ez egiteko. Eta horrela, bi gauza bentsat ukatu zitzaizkion Safori, poeta bikaina izatea eta aldi berean emakume izatea. Maitasunak barrenak astindu dizkit, mendian haizeak arte erasaten dien bezala. Saforen testu zatiak askotarikoak dira, ospakizun testua daude, Adonis izeneko jainkoari eskainitako errituala, gau osoko festak. Safo gehien aipatzen duen jainkosa Afrodita da, eta askotan gurtzen ditugu musak. Asaldagarria dira oso, Eros jainkoari buruzko testuak, Safok pasioari buruz hausnartzen du, mota askotako idealizazioak eraginez, ahots eder eta apartekoarekin energia berezia edatzen. Safok poesian maitasuna jarri zuen, desioaren plaza. Zerra eta mina. Safok erakusten du sedukzioa, erotikoa eta poetikoa izan daitekela aldi berean. Saforen poesia natura da, naturakoa. Safok fintasuna maite du, edertasun eta argitasun desio fina. Safok aldi berean hiltzea ere desio du maitasunaren ezinak ikusten dituenean. Erregutzen dut, ospadadila festa orain, lurrazpian nagoenean, eta merezi dudan ohorea lortzen dudanean. Safok bazekien gaur berari buruz hitz egingo genuela, musekin egin zuen lan, konplexurik gabe eta ambizioz adierazi zuen hori bere burua zarro. Koplari gisa heroi bilakatu nahi zuen, etorkizunak emango zion sari handiena, hilezkortasuna zen, guk gaur berari buruz, miresmenez hitz egitea. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.